Kaixo, egunon denoi, zer moduz, ondo? Bai? Zuen obrak aurkezteko presta dute? Bai? Bueno, gaur iritsi da eguna, dakizuen bezala, Xabi, Maite, Espetan erekin egon zarete, egun batzuetan musika sortzen ez da? Nola egin genuen, lehenengo irudi batzuk eskatu genizkizuen, Zumaiako egun bat musikatzeko ez da? Eta gela bakoitzak eguneko momentu bat musikatu du. Eta gero, ezagutu genituen ere Fanny Mendelssohn, kompositorea ez da, emakumea zela gainera, eta Juan Crisóstomo de Arriaga, bilbotarra. Hasiko gara, eta goizarekin hasiko gara, beraz mesedez, sei de taldekoak, hurbildu ilara, mesedez, estenatokira, eurek goiza aurkeztuko digute. Horretarako, goizeko intza musikatzen dute, tanta batzukin, eta kretxendo batekin eguerdiari sarrera bat ematen diote. Oso ondo, primeran, altxa eta agurtuko duzue? Lan hona egin duzue, zorionak. Agurtu, agurtu. Orain jarraian, ikusten duzu hemen estenarioan ez daudela, ez daudetela bakarrik zuek ikasleak, musikari batzuk ditugu. Bibolinetik hasitan dugu Maili, txalo bero bat, ez da? Eurek ere kriston lan hain dute. Biolontxeloarekin Nora, txalo bero bat Nora antzatere bai. Ane, akordeoiakin, eskusoinuakin. Sergio, klarinetekin. Xabi, zeharkako txirulakin. Eta hemen perkusiotan, Gorka. Vale, orain euren txanda da, eta eurek guk lehenengo egunetan entzun genuen obra bat joko digute. Los esclavos felices operaren obertura. Juan Crisóstomo de Arriagana da, eta gelan entzun genuen, oroitzen zate? Bai, ez? Ba, euren txanda da orain. Los esclavos felices en obertura. Thank you.
Txalo bero bat musikariei. Jarraian, seia taldekoen txanda izango da, eurek eguerdia aurkeztuko digute, eta eguerdian ze egiten dugu? Bazkaldu. Eta horretarako, zer ekirin duzu musika? Kolarekin, basuekin, ez da? Aitzongi, aurrera ba. Bilaretan, estenarioen alde banatara, mesedez? Zorionak, agurtuko duzue? Oso, ondo, lan, ona. Zorionak. Bale, eta jarraian berriz, musikarien txanda izango da. Orain, Arriagaren lehenengo obretako bat joko digute, Nada y mucho izena du, eta euren txanda.
Txalo bero bat musikariei. Eta orain, 6B taldearen txande izango da, eurek arratsaldea irudikatu digute, musikatu digute. Pop rock estiloko abestia osatu dute, arratsaldean egiten genituen gauzek esaldiak rapeatuz, abestia osatu dute. Oso ondo, zorionak, lan bikaina. Agurtuko duzue. Nahi zongi. Eta zuen lekutara, mesedez. Primera. Bale, orain berriro musikarien txanda izango da. Orain arte, Arriagaren obrak entzun ditugu, eta orain Fanny Mendelssohnen nokturno bat entzungo dugu. Fanny Mendelssohn emakumea zen, Juan Crisóstomo de Arriagaren garai berdinean bizitu zen, eta Fanny Mendelssohn garrantzitsua da emakumea zela azpimarratzea, bere garaian agitzaia zelako emakume batek konpositore lana egitea, beraz, aber zebitzen zaizuen bere obra. Thank you.
Bale, emanaliaren bukaerara iristen ari gara, orain seize taldekoek bukatzeko gaua aurkeztuko digute, mesedez seize taldekoak hurbiltzen joan. Lan bikaina, altxa, eta agurtu zuen ikaskideak. Primeran, toain. Bueno, ba, hausia izan da dena. Mila esker denagatik, kriston lan politako aurkeztu dizkigu zue. Mila esker berriz musikari itxalo bero bat eurei. Eta soinua iratzarri proiektuko taldearen partez, plazer bat izan dela, eta espero dugu zuek ere gustora egon izana. Mila esker, eta hurrengo arte.